10. urte izango da. Urtero bezala, etorriko dira Txintxario eta Katxiniako erretegikoak, hemen bisuguk eta erretzea eta menua urte guztiko bezalakoa, eta nahiko jende dago gaina, oso potzik daude, menio desente dago. Gaur bertan 300 personatzako emango dugu otorduk eta bihar beste 200 bat gutxinetz izango gara. Urtero aigea pensatzen beti zer aldatzeko, zer berria jartzeko ideakin. Da horten okurritu zaio, naiz itxaso aldetik datorren Orioko bisugoko zehau, Galizia aldetik pixka eta torrainak eta hango produktuak eta Galiziatik ekarri honea. Horretik jarri dugu, pulpaliak deitzen oitako batzukin, espazio nahiko politia gaina, jendea guztu da hor ustez, eta hortik komplemento bat jendeak honea etortzeko. Urtetik urtea nabaritzen da gaina, kanpotik jende desente etortzen dela, bai Katalunianetik, Madriletik, Iparraldetik bai, da nabaritzen da, zatik beak Tolosaldea, Turrek eta Ontalotzen dioitako zeak, da beak esan ditu, gehiota jende toki gehiagotik etortzen dela, ez? Hasi ginen hemen iten, geho aldi baten ondu ginen 3-4 urte elkarten egiten, da gero berriz hasi ginen hemen egiten, da urte beten gaina egin duen hemen goran, Zergausin goran, da oso politikatu zen gaina, oso toki desberdina, zatik dago Tolosako biste batzuk, jendeak asko ez zitula zautzen horretik ikusitakoak, da nahiko politikatu zen, baina arrisku pixkoato, jende gehiagi azkenen goran da beran da hola, eta lio gehiagi izan da azkenen gehiatu ginen, hemen bakarrik itxekotan, nik uste, hemen oso ondo zatik, giroa hemen errekondoan da holako, egualdi hona da holakin, da jendea, guztu da, Egun da 50 bazkaltze torre dira, 75 bizigu. Behatzigarren urtia da, eta gu kontentu, hor jotik kontentu etortzea da. Osumen Katxiniako eta ni, behatzigarren urtia. Gu guztu etortzea eta guztu edo, ondo ataltze dela. Urtero ite du eta, zerro nahi du horreke. Horrena bizigua fresko izatea. Da geho, parrilian eukitzen dugu, 20 minutu, da gutxizio inatera. Eta arraien gainen egon behar da. Da geho gutxinan hona doan, refrituak egin, olio bero egin, bukatu itea itea. Parrilleroan eskuare garrantzitsua izango da pentsatzet? Bai. Ni 89 urte markeit parrillero eta... Baina, egunak ikusten du. Arraiaren olakoa dan, gora bera handu jador. 9. urtea da, Txinparta elkarteak bisugu festa edo antolatzen dula. Hasieratikan edo, zerkausian edo jartzen gendun jangela handia, eta urte batzutan berriz elkartera bueltatu ziren, baino iaztik aurrera berriz edo zerkauzira bueltatu gira, nik uste jangela ezin hobea guzti hori edo elkartzeko. Eta Tolosa eta Oriok zer elkartzen gaitu, parrilla elkartzen gaitu. Guke abenduan edo parrillak edo kalera ateratzen ditugu, zerkausira ateratzen dugu eta parrilla horretan haragia jartzen dugu, eta oriotarrak aldiz uztailean edo ateratzen dituzte Orion beraien parrillak eta bere bisigua Orio estilora edo sukaldatzen dute. Eta elkarkidetza horren ondoren eta lankidetza horren ondoren eta bai noski hango edo parrilleroak Txinpartarekin duten lotura hori berriz edo ekainera edo Tolosara datozte hango parrillak ekarri eta bisiguak Orio estilola dastatzeko edo aukera izaten ditugu bai Tolosarrak baino kanpotik datorren jende asko. Oantxe bertan edo turismo bulegotikan edo esaten ari zidan nungo jendea datorren, ze bisitari askoeke bai Euskadikoa dira, Bizkaitarrak gehien bat, Naparrak, Madridetik, Kataluniatik, bihar edo bi Japones ditugu hemen, estatu batuk jendeare bat orkigu, eta guretzat hori da, erronka, ez da? Azkenen edo, azoka berezi hauek edo, Tolosan edo jartzen gaitu, posizionatzen gaitu, eta beti esan dugu bezala, gure erronkak larun bateko azokak dira, baina azoka berezi hauek Tolosan edo erakusleio moduan edo jartzen du, pixkat edo datorren guztia ikusten du Tolosak zer dakan larun bate batian, ez da?